Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu Gaussen metodoa bi ezezagun baino gehiagoko ekuazio linealen sistemak ebazteko. Bai? Baina guk kasu honetan eta orokorrean erabiltzen dira hiru aldagaieko ekuazio linealak ebazteko. Kasu honetan ikusten dezute hiru ekuazio lineal daukatenak isa, i eta z aldagaiak. Bai? Orduan, Gaussen metodoa nola egiten da? Beti hartu behar dugu lehenengoa bigarrenarekin, bai, hemen, eta lehenengoa hirugarrenarekin jarriko dugu hemen. Bai? Sortu behar dugu kombinazio lineal bat, bai? Beraz, lortuko dugu hemen behian isa desagertzea. Nola desagertzen da isa hemen? Egiten badegu MKT isaren koefizienten artean bat eta bi, izango da bi eta minus bi, bai? Jarriko dugu goian bi eta behian negatiboa minus bi, bai? Orduan, zer egin dugu batetik bira? Dena bider bi, beraz, ekuazioa behingo dugu, bider bi. Bi isa, bi bider bi lau i, eta minus bat zeta bider bi, minus bi zeta. Minus bat bider bi da, minus bi. Bai? Bekoan jartzen badugu minus bi, emekaten jartzen duen bezala, bitik minus bira egiteko, egin behar dugu bider minus bat. Beraz, ekuazio guzti hau bider minus bat. Bi bider minus bat da minus bi, minus bat bider minus bi da bi, minus bat bider minus bat da bat, eta hiru bider minus bat da minus hiru. Hemen hiru bider minus bat da minus hiru. Bai? Beraz, hemen lortu dugu, orain, batzen baditugu bi ekuazio hauek, kentzen dugu hemen isa, eta hemen desagertu egiten dira. Lau i gehi i da bosti, minus bi zeta ken hiru zeta da minus bost zeta, eta minus bi eta minus hiru da minus bost. Beraz, orain berrantolatuko dugu hasierako ekuazio sistemen lineal hau. Lehenengoa utzi behar dugu dagoen bezala, pivotea. Bai? Pivotea ditzen da, berdina usten dagulako. Isa gehi bi ken zeta berdin minus bat. Bigarren posizioan jarriko dugu, hemen lortu dugun emaitza, lau i ken bost eta berdin minus bost, eta hemen lortu dugun emaitza behatzi i ken zazpi zeta ken bederatzi jarriko dugu hemen. Eta orain, ja isak desagertu egin dira bigarren eta hirugarren ekuaziotik. Beraz, orain bakarrik egin behar duguna da gauza bera, baina bigarrena eta hirugarrenaren artean, bai? Beraz, bost i ken bost zeta berdin minus bost eta bederatzi i ken zazpi zeta berdin minus bederatziren artean. Zein da MKT bi hauen artean, bost eta bederatzi berrogeita bost. Edo minus berrogeita bost. Beraz, jarriko dugu goian berrogeita bost eta meian minus berrogeita bost. Zer egin dugu bostetik berrogeita bostera? Bider bederatzi. Beraz, lehenengo ekuazioa dena bider bederatzi. Daukagu, bost bider bederatzi da berrogeita bost, i ken bost bider bederatzi da minus berrogeita bost eta minus bost bider bederatzi da minus berrogeita bost. Bai? Zegin dugu bederatzitik minus berrogeita bostera, bider minus bost, beraz, ekuazio guzti hau bider minus bost. Bederatzi bider minus bost da minus berrogeita bosti, minus zazpi bider minus bost da hogeita hamabost, zeta, eta minus bederatzi bider minus bost da berrogeita bost. Bai? Orduan hemen desagertuko dira iak, eta batu egiten dugu bi hauek, minus berrogeita bost gehi hogeita hamabost da minus hamar, zeta, minus berrogeita bost gehi berrogeita bost da 0. Bai? Beraz orain, daukagu lehenengoa pivotea berdina da, orain, bigarren hau izango da pivote berria, berdina jarriko dugu, lau i ken bostetak berdin minus bost, eta hemen lortu dugun emaitza jarriko dugu hemen. Minus hamar zeta berdin 0. Beraz hemendik ja askatu dezakegu zeta. Zeta da 0 zati minus hamar. Berdin 0. Hau da,
hau da izango den balioa ordezkatuko duguna orain hemen i ateratzeko. Beraz, bost i ken bost bider z dela 0, bai? Berdin minus bost. Bai? Beraz, minus bost bider 0 da 0, hau da, bosti berdin minus bost. I berdin minus bost zati bost da minus bat. Ja daukagu z eta i balioak, beraz, ordezkatuko dugu goian. Isa, plus bi bider i da minus bat, bider minus bat, minus z dela 0. Bai? Beraz, daukagu isa ken bi, ken 0 berdin minus bat. Zenbakiak bestaldera, eta izango genuke minus bat gehi bi, isa berdin minus bat gehi bi hori da. Isa berdin minus bat gehi bi dela isa berdin bat. Bale? Orduan, ekuazio linealen sistema honen soluzioa izango da isa berdin bat, i minus bat, eta z 0. Hau da, irudimentsioko puntu bat, irudimentsiotan. Bat, minus bat, 0 puntua. Beraz, sistema bateragarri determinatua izango da. Hau da, soluzio bakarra izango du. Kasu honetan, daukagu adibidez ekuazio linealen sistema hau, bai? Beraz, prozesu berdina egiten dugu lehenengoa bigarrenarekin, eta lehenengoa hirugarrenarekin hemen. MKT-ak egiten dugu hemen, bat eta biren artean, isaren koefizienten artean MKT da bi eta minus bi, goian eta behian jarriko dugu bi eta minus bi, orduan egin dugu goikoa bider bi, hau da, doblatu behar dugu guzti hau, bi isa gehi lau i ken 6z berdin iru bider bi 6, bai? Eta bekoa ikusten dezute bitik minus bira egiteko egin dugu bider minus bat. Beraz, ekuazio honi aldatuko diogu zeinua. Minus bi isa, iru bider minus bat da minus iru, eta bat bider minus bat dela minus bat zeta, bai? Bat bider minus bat, minus bat. Batzen badezute guzti hau, kentzen dira isak, lau i ken iru i da i, minus 6z ken z da minus azpi z, 6 ken bat da bost. Bai? Eta kasu honetan, lehenengoa hirugarrenarekin ikusten dezute, MKT koefiziente honen artean bat eta baten artean da bat eta minus bat, beraz goikoa ez da aldatzen, eta bekoari egin behar dugu minus bat lortzeko hemen bider minus bat. Beraz aldatu behar diogu zeinuz honi. Bai? Minus isa, minus i, minus lau z, berdin bi. Kentzen ditugu isaken isa, batzen ari garelako, bi i ken i da i, eta minus iru z ken lau z da minus azpi z, iru eta bi bost. Beraz, ja daukagu pivote bat, pivotea da hau berdina, eta bi emaitza hauek jarriko ditugu hemen. Bai? I ken zazpi z berdin bost, eta i ken zazpi z berdin bost hemen. Bai? Beraz, azkeneko prozesua hartu behar dugu bigarrena eta hirugarrena, eta MKT da iren koefiziente bat hemen bat, hau da MKT da bat eta minus bat, beraz goikoa utziko dugu berdina, eta bekoa lortzeko egin dugu bider minus bat, hau da jarriko duguen minus i, minus zazpi bider minus bat da zazpi, eta bost bider minus bat da minus bost, bai? Iak kentzen dira, i ken i da eserrez, kentu dugu i, eta hemen daukagu minus zazpi z gehi zazpi z, 0z, eta bost ken bost, 0. Bai? Beraz, daukagu lehenengo aurreko pivote berdina, orain pivote berria da bigarren lerrokoa hemen, eta emaitza hau jarriko dugu hemen. Baina hemen konturatzen zarete 0z berdin 0, horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du z edozein balio izan daiteke. Minus bat, minus bi, minus iru, positibo guztiak, beti emango du 0. Bai? Edozein balio izan daiteke hau. Bale? Z-aren ordez jarri dezakegu lambda, gauza bera da. Baina, bueno, jarriko dugu z. Beraz, z edozein balio denez,
ba, hemen ezin dugu ordezkatu balio konkretu bat, utziko dugu zetaren funtzioan. Orduan, hau pasako dugu bestaldera, i berdin, bost gehi zazpi zeta, bai? Orduan, isa lortzeko gauza bera, ordezkatuko dugu zetaren ordez zeta utzi behar da, hau da, hemen zeta utzi, eta adierazpen hau jarriko dugu iren ordez. Zetak balio konkretu bat ez duelako, hau da, 2 bider bost gehi zazpi zeta, bai? Orduan hemen isa gehi 2 bider bost da 10, 2 bider zazpi zeta da 14 zeta, minus iru zeta, berdin iru. Beraz, pasako dugu 10 bestaldera, iruken 10 da minus zazpi, eta 14 zeta, ken iru zeta da 11 zeta, bestaldera minus 11 zeta. Beraz, ekuazio linealen sistema honen soluzioa izango da isa berdin minus zazpi minus 11 zeta, i berdin bost gehi zazpi zeta, eta zeta. Bai, dena dago zetaren funtzioa. Zetak edozein balio har dezakelako. Beraz, izango dugu puntu bat baino gehiago. Infinitu puntu izango ditugu. Bai, soluzio bezala. Beraz da, sistema bateragarri indeterminatua. Bai? Eta azkeneko ekuazio linealen sistema honetan, bai, prozesu berdina egingo zenukete, lehenengoa bigarrenarekin, lehenengoa hirugarrenarekin, lehenengoa, eta hori da, lehenengoa hirugarrenarekin, eta hori, aterako zenukete, azkenik 0 zeta berdin minus bost. Kasu honetan, gertatzen bazaizu horrelako zerbait, sistema esaten zaio batera ezina. Zergatik, 0 bider zeta berdin zenbaki bat, inoiz ez du lako emango hemen zeta bat ordezkatuz, hau da 0 bider zerbait, beti da 0. Orduan, ezinezkoa da ekuazio linealen sistema hau ebastea. Beraz, sistema batera ezina izango du, ez du soluziorik izango. Bale? Hau da, ekuazio linealen sistemak ebasteko metodoa gauz erabiliz, horri buruz jakin behar dezutena.